Hemen, mendiek itsasoarekin bat egiten duten leku honetan, mendeak daramatzagu gure produkturik bereizgarriena lantzen, Bizkaiko txakolina. Klima atlantikoa hezea eta epela da, eta euriteak ugariagoak dira neguan, udaberrian eta udazken partean. Horrekin batera, itsasoaren efektu erregulatzaileak eskaintzen duen heltze geldiari esker, ardo paregabea da Bizkaiko txakolina. 1954 geroztik Bizkaiko txakolina jatorri deiturapen babestua, bere kalitatea eta jatorria iraunarazi eta zaintzeko. Uriben hasiko dugu Bizkaiko txakolinaren jatorrirako bidai hau, ospe handiko txakolinak egiten dituzten eskualdean. Bizkaiko txakolina Magalerdiko ustiapenetan lantzen da, 50 eta 200 metro arteko batez besteko altitudean, iparraldeko haizeetatik babestuta eta ahalik eta eguzkialdi handienaren bila. Klima onuragarriagoa iristearekin bat, landareen zikloa biziberritu egiten da, eta izerdia berriz hasten da mahastian zehar mugitzen. Apirilaren lehen 15aldian hostoak ikusten hasten dira, eta maiatzaren amaieran hasten dira inflorescentziak irekitzen. Udan, Bizkaiko itsasartzera hurbiltzen gara itsasoak eskaintzen digun haize leunaz gozatzera. Une ezin hobea da edozein pintxorekin Bizkaiko txakolina hartzeko. Garai honetan, lan guztiak mahastietan garatzen dira batez ere. Landareak gero eta garaiagoak dira, eta hostoz betetako horma gisako bat osatzen ari dira. Hor, sintetizatuko dituzte mahats mordoetan metatuko diren azukreak. Bizkaiko txakolina egiteko mahats barietate nagusi hauek erabiltzen dira. Hondarra bizuri da txakolina munduko gainerako ardoetatik bereizten duen barietate nagusia. Hondarra bizuri zerretia, mahats mordo itxiagokoa, eta hondarra bi beltza, txakolin beltza egiteko erabiltzen dena. Guztiak gure mahastiko barietate esklusiboak. Durangaldean jarraituko dugu ibilbidea. Anboto eta Oizmendiak bereizgarri dituen barnealdeko eskualdean zehar, mahats bilketa nola egiten den jakiteko. Udazkenaren hasieran lehen ekaitz gogorrak hurbiltzen dira, eta hego-mendebaldeko haizeak sortzen dituzte, Bizkaiko mendien eraginez lehorrak eta epelak. Horrek baldintza ezin hobeak eskaintzen ditu mahats egokia lortzeko. Azkenik, enologoak erabakitzen du mahatsa noiz bildu behar den, heltze puntua eta lortu nahi den ardo mota kontuan hartuta. Urte osoko aleginaren emaitza zer nolakoa izango den erabakiko duten egunak dira, urduritasunez eta tentsioz beteak. Garrantzi handikoa da mahatsa lehenbailen iristea upategira. Handagoenean, txortenak kendu, mahatsa prentsatu eta hondarra garbitzen da. Mustioaren hartzidura altzairu erdoilgailtzezko biltegietan egiten da. Mantxo-mantxo eta 14 gradu eta 18 gradu artean. Bizpahiru asteko iraupena izaten du. Udazken amaieran txakolina prestako, baina upategi gehienek aste batzuk igaro arte itxarongo dute, ardoak bere espresiorik garaiena erdietz dezan. Ligen gainean, ondutako txakolina gero eta protagonismo handiagoa hartzen ari da, gorputz eta kalitate handiagoko txakolina data. Negua une egokia da Enkarterri eta Urduña bisitatzeko. Mahastian inauste lanak nola garatzen diren ikusteko aukera izango dugu. Lan horiei esker, landareak behar bezala berrituko dira eta garapen vegetatibo orekatua izango dute kanpaina berrian. Bien bitartean, upategietan elaborazio prozesua amaitzen da. Garbiketaren, egonkortzearen eta iragazketaren fasea da. Horren emaitza izango da, aurrerago txakolinzaleen gozamenerako hainbat ekitalditan aurkeztuko den produktu garbi eta distiratsua. Horrexegatik egiten ditu garai honetan kontseilu erregulatzaileak jatorri deituraren babespeko txakolinaren kalitatea eta tipikotasuna bermatzeko dastaketa eta kontrol gehienak. Usta berriko botilak otsailaren amaieran aurkezten dira. Txakolin zuria ekoizpenaren 88% da. Upelean hartzitutako Bizkaiko txakolina jendeak oilar begi esaten dion txakolin gorria eta txakolin beltza ere egiten dira. Horietako edozein ezin hobeto uztartzen da gure gastronomiarekin. Zuri freskoak, fruta zurien eta zitrikoen aromekin, txingarretan erretako arrainak eta txipiroiak jateko. Gorputz gehiago duten txakolinak, upelean hartzituak edo ligekin onduak, egitura eta konplexutasun handiagoa eta frutalduagoen aromak dituztenak. Bakailaoari, haragi zuriei edo txingarretan erretakoei laguntzeko.
Eta ezin dugu ahaztu piperbeteei eta eragierrei laguntzeko Bizkaiko txakolin beltz ederra. Aurkizazu Bizkaiaren esentzia duen ardo originala. Aho zabalik utziko zaitu bere zapore paregabeak. Eskatu Bizkaiko txakolina mesedez.